aurrikusten dugu ba, lurraldean, herri topaketak izango ditugula, itzaldiak ere e, antolatuak ditugu, eta nahi duguna da, herritarrekin zuzeneko komunikazio hori landu, baino, e, esan barra baita, eta guretzako garrantzia handia duelako gipuzkoan dagon sare, elkarte sare e, guzti hori, nahi duguna da, elkartetako ordezkariekin ere topaketak egin antolatzen ari gara, eta gaur hasiko dugu e, urnietan topaketa e, guztiak. Adibidez, gaur urnietan amar elkartzetako ordezkariekin egongo gara e, bilduta, iritziak eta gunaketa guztiek jasotzeko. Azkenean, E, proiektuak garatzerakoan eta batipat e, aurrekontua garatzerakoan, ez dezagun e, astu aurrekontuak direla e, foru arau importanteenak, politikak garatzerakoak, ekimenak garatzerakoan, hurletzen dugu hor ikusi behar daola gure apostu sendoa kultura berri baten aldeko apostua. Kultura politiko berri baten aldeko apostuak esan nahi du, ba, proiektuak garatzerakoan, proiektuak definitzerakoan ere, herritarren eta elkarten iritziak ere kontutan e, izaten ditugula. Ba tener tamén, por tanto, cada ciudadano, cada ciudadana, la posibilidad de mandarnos eh, a la diputación cuáles son sus nuevas propuestas o cuál es su reflexión sobre lo que estamos haciendo. En segundo lugar, vamos a acercarnos a 37 municipios de la, del territorio de Guipúzcoa para establecer una relación más directa con la ciudadanía a través de las carpas que vamos a poner en esos municipios y, además, también vamos a organizar charlas, conferencias, encuentros con representantes. De las eh, principales asociaciones de Guipúzcoa. Vamos a estar con los nuevos eh, emprendedores, con aquellos hombres y mujeres que emprenden nuevos negocios y que quieren hacernos llegar sus nuevas eh, propuestas. Vamos a hablar también con las entidades culturales, deportivas, para que nos hablen de cómo podemos facilitarles la gestión con la eh, Diputación Foral de Guipúzcoa. Por tanto,. Mmm, Queremos acercarnos también al mundo educativo y vamos a hacer especial hincapié para estar en muchos centros educativos de formación eh, profesional, pero también con alumnos y alumnas de bachillerato y también de la universidad, para que conozcan la realidad de, la, de Guipúzcoa, diría en primer lugar, también de la realidad de la gestión de la Diputación Foral de Guipúzcoa y así además recoger, como decía, sus nuevas eh, propuestas.